Eneko Agirre, bera da farmazia fakultateko irakaslea, bera da ere bai hizkuntza teknologia zentroaren burua da. Hainbat ikerketa lan egin ditu, bera da sariare bai Google 3 Award edo sari jaso ditu, bera izan da baita ere Premio Nacional de Investigación en Computación, eta ni nire aldetik esango dut dagoela estatuan dagoen pertsona puntakoena adimen artifizialean, esango nuke. Eta orduan, berarekin utzen zaituztet. Bueno, mila esker, eta barkatu beranduriztagatik, ordu bete egon naiz autopistan Orio parean istripu bat egon da 12 auto, eta antxe ataskatuta. Bueno, mila esker, eskolari, fakultateari gonbidapenagatik, Fernandori, eta baita ere jardunaldi, Euskararen inguruko jardunaldi hoiei, mila esker banagatik. Eta, bueno, itzein de Fernandokin, eta nik botako dut lasai, ezta? Bakit zain egon zeatela, baina, bueno, planeatuta bezala, 50 inguruko, 2 minutu inguruko hitzaldi bat, eta hoxe. Bueno, hasiko naiz, jarri genion hitzaldi honi, esaten digutenean adimen artifiziala eta euskarari buruz hitz egitea, bueno, pues horrela jartzen duzunean ez da inbeste jende etortzen, egia dan bezala. Horregatik orientatu genuen titulua, esatera, mundua suntsitzean adimen artifizialak euskaraz egingo ote duen, ala ez, hori da gauza. Bueno, erantzuna, spoiler, norbait gero presaka joan behar balin badu, kontua da, guk indar guztiak jarriko ditugula zentroan, eta ari gara jartzen indar guztiak, hau horrela izan dadin, hau da, mundua suntsitzen duenean adimen artifizialak, euskeraz ere aritu dadin. Bueno, hori da lagurpena, eta enjungo geha gauzak ikusten. 3 zatikuko ditu pixka bat, suntxiketari buruz itzeingo dut, ze, bueno, gai bat jendeak asko galdetzen diguna, prensatik eta ditzen diguta, berze uste dugun horri buruz. Baina, bueno, gero esplikatuko dizuet, eta hori izango da, hitzaldiaren zati luzena, nola funtzionatzen duten, adimen artifizial generatibo hauek, sortzaile hauek, hizkuntzarekin lan egiten dutena. Eta hori ditzen dira hizkuntza ereduak. Horri buruz, pasatuko de denbora gehiena, eta gero bukaera aldera, ekarreko dut hau, gure mundura, euskararen mundura. Bueno, adimen artifizialaren suntxiketa ahalmena. Bueno, egia esan, adimen artifizialak eta hizkuntza teknologia dana da familia handi bat, baina adimen artifizialak gauza asko egiten ditu, ikusmen artifiziala eta beste hainbat robotika eta beste hainbat kontu, eta bata da, azken aldi honetan prensan inbeste ikusten den, hizkuntzen teknologiaren ingurukoak. Oindala nik urtea dara mazki, tesi egin honetan, eta isa taldea, eta hitz zentroa sortu genuen dela gutxi, baina isa taldea bili da urte pilo bat, 35 urte honetan lanean. Eta, bueno, jendea galdetzen zidanean zeri buruzkoa zen nire tesia, oindala 30 urte, azten hitzen esplikatzen, eta nahiz familikoak izan, lagunak izan, 30 segundu ez zuten irauten. Zen gauza tekniko bat, eta ez zen oso ondo ikusten zertako balio duen. Azkenen urte hauetan, etorri dira aplikazioak, ezagunenak, itzulpen automatikoa, bosgorailua dimentsio horiek, mugikorrari hitz egiteko ahalmen hori, hori ere da hizkuntza teknologia, eta, bueno, hortik etorri dira kontuak ja jende arruntera, baina, bueno, hala ere, interes gehiegirik ez dut askotan nabaritu. Karo, hori dana aldatu da, eta suposatzen denok jakitun zeatela, aldatu zen indala urtebete inguru. OpenAI jarrizun hizkuntza eredu bat edozeinek erabiltzeko bezala, lehenagoti basio egon teknologia, lehenagoti basio den gauza asko bagenizkinak, baina esan zen lehenbiziko enpresa usartu zen hau eskala handian jartzen denon eskutara, eta mundu guztian enteratu zen. Egun gutxitan badakizu edala inoiz gehien zabaldu den aplikazioa, bai denbora motzenean eta baita erabiltzaile kopuruan ere, inoiz gehien erabiltzen dena, eta orduan, bai, ja, familikoak eta galdetzen zizuten, eta askotan gehiago dakite, edo gehiago sekiten, karo, berrietan gauza pila bat ez teknikoa, baizik, kalekoak eta, bueno, hor zentroan genden, eta oraindik gure alorra dago pixkat jendearen zentroan, eta adimen artifizialari buruz hitz egiten, askotan, jendea pentsatzen du gurea bakarri dela adimen artifiziala, hori ez da horrela, esan dudan bezala, gauza asko daude. Orduan pasazan pixkat irrelebantzia, gizarte irrelebantziatik, edo bueno, itzulpen automatikoa pixka bat, hortik superadimenari buruz hitz egitera. Eta batean pasa ginen zerotik batera, hau da, etzun baliozun gauzatxo batzutarako, baina nahiko tontoa zan, eta derrepente superadimen, hau da, ulertzen du pertsona baina hobeto egiten ditu gauzak. Eta batean batzuen ustez, munduaren etorkizuna kolokan dago.
gerra nuklearraren pare, edo behar bada okerro batzuen ustez. Bueno, nondik etorri da beldur hori? Horri buzitzengo eta zieran, jakin gabe gehiegi zer dagoen atzean, eta gero bukaeran, ikusiko dugu. Bueno, azteko hau pentsatuta neukan, zuetako zenbatek usten du benetan gerra nuklearra, aldaketa klimatikoa, hoien pare dagoela adimen artifizialaren arriskua. Zenbatek uste dute benetan arrisku badala adimen artifiziala, beso batzuk, bat, bale, eta zenbatek usten dute ez dagoela arriskurik lasai bizi gaitezkela, ez dula mundua suntxituko. Bueno, erdi eta erdi. Bueno, nire helburua da bukaera, ikusiko da oso garbi nondik noan, hitzaldiaren bukaeran, euskarari buruz aparte, gutxiago egotea alde baten eta gehiago egotea beste aldean, bere lan aberituko zue zein da nirea. Bueno, beldur horri buruz, egia esan, gu harrituta gaude. Bertan lan egiten dugunak harrituta gaude beldur horrekin, guztiz harrituta. Eta uste 4 faktore nagusi daudela. Lehenbizikoa da, GPT-ek egiten duna, ChatGPT eta beste batzu daude, da marka komertzial bat, baina hala ditzen dugu, zelo ditzen dugun bezala, ChatGPT. Oso erabilgarria dira, eta orain arte egin ez zitezken gauza batzuk egiten ditu, eta gainera impresionantea dira, oso erabilgarriak. Baina horretaz aparte badaude beste 3 gauza. Itzingo dugu pixkat personifikaziorako joera, suntxiketarako lilura eta interes komertzial eta politikoa. Lehenbizi, suntxiketa ahalmena. Hori pelikuletan dago, nork ez du ikusi Terminator, gizaki androide batzuk, akatzen duten gizaki guztiekin da gelitzen dira gutxi batzuk, eta hori, olako gauza Hollywoodek asko azpimarratu ditu. Hori bakarrik, asteroide bat erortzeko arriskua, ikuste probabilidad askoz handiagoa dela horrena, aldaketa klimatikoa, zer esanik ez, eta gerra nuklearraren pare jartzeraino. Horren atzean ere, badago jendea, kazetari batzuk, baina baita ere beste zientziari buruz eta ibiltzen da jendea, hartu dula paper hau, doomer deitzen dute bere burua, eta hartu dute paper hau, zabaltzea, suntxiketa datorrela, eta entzun behar zaiela beraiei, eta beraien liburuak erosi, eta beraien programak ikusi, hau gai oso serioa delako. Hori da, dagoen bat. Silicon Valley inguruan ere, badaude teknofilo kuadrilla bat, nik uste dauzkatela nahiko idea berezia gizarteari buruz. Uste dute, hobeto dala gerra nuklearra, adimen artifizialaren garaipena baino. Ze gerra nuklearrerako beraik prestatu dezakete berain burua eta elite bat aurrera atera, eta aldiz adimen artifizialak akatzen badu, ez dago lekuri pertsonentzat. Holako jendea badago, doomer horiek, ikusten duzuen nondinoan, ezta? Gauza igual ja sakonago bat, pertsonifikaziorako joera daukagu gizakiak. Hemen daude 3 adibide, bata da animaliekin hitz egiten dugu, animaliak sentimentuak ulertzen dituzte, baina esaten duguna ez dute ulertzen. Instrukzio batzu bai, baina zuk kontatzen badiozu segertatu zaizun egunean zehar, eta zeiz guzti duzun familiakin, ez daki, ez? Baita ere, hor dago Robinson Crusoe pareko bat, irla desertu baten, eta hartzen du baloizar bat, eta izen bat ematen dio, eta azten da berakin hitz egiten. Guk dena badaukagu alde batetik beharra hitz egiteko eta komunikatzeko, eta beste batetik badaukagu ahalmen hori pentsatzea gure parean daukagun horrek ulertzen dula esaten dugun, eta gai dela gauzak esateko. Hor dago, lehenbiziko programa, ospetsua egin zana, hau da, psikoanalizatzaile bat, egin zen oindala 40 urte, edo gehiago, eta honek egiten zuna da, erregela oso simple batzukin, erantzuten zituen gauza, esaten du, zure psikoanalizatzailea naiz, arazoren badaukazu, eta zuk esaten zenion adibidez, hemen dago transparentzian adibide bat, gizon guztia dira berdinak, eta berak esaten du, zein da konexioa, ze uste dezu? Ez du lertu zer esan desun hau dira, esaldi batzu, botatzituna noizan behin, horoskopoak bezala, urtean behin publikatzen dira, eta jendeak irakurtzitu, pixkat horrela. Eta orduan zuk esatezu, eskatuta zaudela, eta beti daude gu molestatzen gauza bategatik edo bestegatik. Eta berak antzuten du, adibide bat emango diazu? Berrido, ez du zer ulertu, baina ez du ulertu gero gaiz aldatu dezake, zure amari buruz galdetu, zein da harremana zure aitarekin, eta jendeak dena sorpresarako erabiliten zuen eta kontatzen zizkion gauzak. Eta atzean ez egon ezer, ziren olako zera batzuk, ez? Ordan hori horrela da, baita ere badago, orain, pixkate, gehiago arreta gehiago aztertu dana, beti pentsatu izan da,
komunikatzeko gaitasuna edo gauza interesgarriak esateko gaitasuna, hitz egiteko gaitasuna, idazteko gaitasuna, horren atzean adimen bat egon behar dula. Oin ditzen zaio falazia bat, ze badakigu euki dezakezula zerbait oso ondo idazten duna, itxuraz oso ondo hitz egiten duna, baina atzean adimenik ez daukana. Hau da, nazten ditugu komunikatzeko gaitasuna eta esaten duna edo idatzita dagonaren atzean egotea plan bat, ideie batzuk, horako gozak. Hori da beste bat, personifikazio joera. Bueno, eta azkenik, batez ere, aurrekoetaz aparte batez ere, interes komertziala dago atzean. Jende asko ikusten du, adimen artifiziala arrisku badala eta babestu behar gehala, ze enpresa handiak dira, adimen artifizialaz baliatuko direnak, gu menperatzeko. Usten dute, zerbait egin behar da. Zein da kasua? Hemen justo aldrebez izan zen, OpenAIak GPT atera, baino lehen, zera mazkin pare bat urte esaten, ari gara egiten gauza bat oso arriskutsua dena, eta ez dugu kalean jarriko, arriskutsu egia. Eta jende gauza, ostra, zer daukate hauek. Gero jarri zuten kalean, eta joan ziren gobernuaren gana, hor ikuste dituzue San Alman, OpenAIko gerentea, biltzen Frantziako presidenteakin, Espainiako presidenteakin, von der Leyen, Estatu Batutakoa, egin zuen tur mundial bat, eta esan zuen, gure teknologia da hain altxua, benetan arriskutsua dela, eta nahi dugu zuei laguntzea hori regulatzen. Hada, multinazionala beraiek, atzetik Google eta beste batzuk, nahi dute adimen artifiziala regulatzea. Aipatzen dela arrisku existentzial bat. Karo, zer dago atzetik? Usten duguna, atzetik dagona da, kompetentziara goztea. Hau da, Estatu Batutan gertatu da lehenago, adibidez wifiarekin gertatu menzan, wifi publikoekin, arriskutsua den aitzakiarekin, jutea regulatzaile, hau da, gobernu izatea regulatu, zertarako babesteko zure negozioa, hau da, kompetentziari bideak izteko. Badaude kasu gehiago, eta usten dugu hemen ere hori dela. Eta tartean dago sobare librea, ez dute nahi, sobare liberaren bidetik, edo sobare irekiaren bidetik sortzen nahi dien alternatibak, edatzea, esate dute hori dela, jendeari esku artean ematea, bomba bat egiteko gaiak bezala. Horren besterako dela arriskoa. Eta bide batez, bi helburukin, bata da regulatu ni gelditzen naiz honekin, eta bigarrena bestelako arriskoak estaltzea. Bueno, hau juntatu da beste gauza batekin. Ze gehiago nahi du politikari batek existitzen den arrisku bat, edo igual pensatzen du existitzen dela. Jose arrisku importantea, nik babestuko zaituztet. Zer egin behar du? Aldatu behar du ekonomia aldaketa klimatikoaz gertatzeko? Ez. Arma nuklearrak debekatu behar ditu eta beste gobernukin hitz egin? Ez. Behar duen gauza bakarra da, asko hitz egin horri buruz, eta leketxo bat atera, lege batzuk, regulazio batzuk atera. Besterik ez du egin behar, eta ja badauka bere egin beharren artean, eta jendeari esateko zer egiten duzuzuk, nik babestu zaituztet arrisku honetaz. Juntatu dira biak, mega enpresak eta politikariak, eta gero beste dumeroiek esaten hau dator, eta izan da, ekaitz perfecto bat. Tartean gaudenon askorentzat, gehiegizkoa, eta gainera, bai ikerkuntza, eta baita ere sorkuntza, eta olako baliabideen demokratizazioaren kontra jungo dena, da regulazioekin ziurazki gertatuko da kontrakoa. Bueno, hori da lehenbiziko zatia. Hori izan da, saiatzea konbentzitzen argumentuekin. Guazen ikustera beste modu bat, zue konbentzitzeko eta aprobetxatuko dut ere, esplikatzeko zer dago azpian. Hau da, zer dira hizkuntzare, ChatGPT horren atzean zer dago. Zer da, hain arriskutsua den hori zer da. Eta hori da, bigarren zatia, eta da, hasiko naiz hitz egiten hizkuntza ereduei buruz. Ez dut denbora hartu, hasi naiz hizketan, zer dutan hasi naiz, jakiteko. Terditan gutxiko gara. Hitz egiten hasten banaiz, edo gehiagiliatu naiteke, edo azkarren hitz egin. Pixkat hartuko ez? Bueno, ziurazki, galdera asko dauzkazu, esan dudana, izan daiteke oso eztabaidagarria, gero bukaeran oso pozik erantzungo ditut galdera guztiak. Orduan, hizkuntza eredu buruz hitz egiten hasiko gara.
Bueno, orain bertan, hizkuntza eredu deitzen ditugun hauek dira hizkuntza teknologia guztirako motore nagusiak, ia guztirako, gaiendu dira gure arloan. Zer behar da horiek eraikitzeko? Bueno, behar dira lau gauza holan gainetik begiratuta, ezta? Alde batetik behar dira ikerlari trebatuak, oso gauza teknikoa da, oso jende gutxi daki nola eraiki alakoak, eskala txikian erreza dira, baina eskala handian oso gailu konplikatua dira. Behar da superkonputazioa, bai? GPU deitzen ditugun ordenadore motak edo prozesadore motak, hauek matrizeak biderkatu ditzazkete pasada baten, eta aldiz beste ordenadore motak, beste prozesu estandarragoak ite biderkekak eta batuketa banan-banan, bai? Trenean bezala eta esan atzetik, eta GPU hauek inbentatu zirenak jolasteko, matrizeak biderkatzeko azkar erakusteko erabiltzaileari ze itxura dauka munduak, visualizaziorako, gaiendu dira eta dira ezinbestekoak. Nvidia enpresa horatzetik dago, beraik egiten ditu berenak, eta behar dira alako asko. Gaur egun eskazia dago, urtebete tardatzen dute, gaur erosten dezu eta urtebetera igual ekarriko dizute, jende guztia idalako lakoak hartzen, beharrezkoa dira GPU hauek eta superkonputazio mota konkretu hau, edo zein superkonputazioak ez du balio. Bueno, beste bada, urrengo hitza asmatzeko algoritmoa. Hori da hizkuntza eredua, eta oin ikusiko du momentu baten, bi gauzakin testu masa erraldoiak asko irakurri behar du, eta gero sare neurono batzuk programatu behar dira. Lehenbizikoa dira milioika eta milioika hitz, oso handia, eta beste dira programatxo batzuk. Hori da lehenbizikoa, eta gero badago beste pauso bat, ze horrekin ez da nahikoa, hori gero ikusiko dugu, eta hizkuntza eredu hori elkarrizketa sistema izateko zerbait gehiago behar da, hori ikusiko dugu orain. Barkatu. Gero, bueltatuko gea, Euskal Herrian nola gauden gauza hauekin. Bueno, ordan hasiko naiz hizkuntza ereduei buruz hitz egitera, bai? Eta, bueno, zati batzu dauzka, lehenbizi hitz egingo dugu testu masei buruz, eta hurrengo hitza asmatze horri buruz. Bueno, demagun, ja hasiko gara lanean, ja gauza teknikotara joango gara, eta egingo duguna da, gailu bat, gai dana da, hurrengo hitza asmatzeko. Hortan, demagun hartzen dugula berria, ondala bilabetetakoa, da justo zinemaldiaren aurretik zegoen berriak askotariko formatuetan emango du zinemaldiaren berri. Eta galdetuko dugu, bueno, zein da hurrengo hitza? Bai? Hasten zara berria irakurtzen, notizia honena, eta zein da hurrengo hitza? Bueno, hurrengo hitza da bihar. Zaila da, asmatzea ez dakigu ezer, bihar. Hurrengo hitza, oraindik zaila da, bihar, hurrengo hitza zein da, hurrengo egunean gertatu zana da, hasiko, eta bihar hasiko, hurrengo hitza zein da, hau erreza ez da, gramatika da euskara dakigu, beraz, badakigu ze adiz forma, nola jokatu aditza, lehenaldia, orainaldia, gauza guzti horiek. Eta horrela jolasten du jokuak, horrela jarretzen du jokuak. Bihar hasiko da, zinemaldia izan ziteke, baina Donostiako, bai? Baina Donostiako ondoren, ja badakigu, zinemaldia, horri buruzan titulua, orduan badakigu, zinemaldiari buruz. Eta zinemaldia, eta horrela jartzen dugu koma bat, ezin genuen aurrekusi, baina koma bat dator, koma ondoren dator eta, bueno, eta ja pixkat aspertu geha. Hasieran interes pixka doka, baina ja gu aspertzen geha berehala. Bueno, berez, makinak hizkuntza eredok egiten dutena da, hau ikasi. Baina ez, banan jarri dut, egiten dute masa handiekin. Hau da, hartzen dute edozein testu, adibidez berriak argitaratu duna, berria dauka lizentzia libre, orduan hartu dezakegu, eta entrenatu horrekin, eta hartzen dugu berri bat, eta bihurtzen dugu olako problematan. Hurrengo hitza hartu testu ingura, eta hurrengo hitza zein den erabaki. Ingo dugu programa bat hori egiten duna, eta bakarrik hori egiten duna, ez du gehiago egiten, bakarrik asmatu zein den hurrengo hitza. Bueno, oso sinpla dirudi, ez da? Bueno, oso dituzue segundotxo batzuk, baina igual ja konturatu zeate zenba gauza jakin behar diren adibidez, bihar hasiko da zinemaldia ordez ez dateko Donostiako zinemaldia. Ja badaki nunbaitetik Donostian dala, ze tituluak etzun piztarik ematen. Ja berak ja badaki, lehenago irakurritako gauzetatik, holako gauzak. Eta, karo noski, hortaz aparte, hizkuntza oso ondo jakin behar da. Euskera ondo idatzi nahi badezu, hurrengo hitza ondo asmatu nahi badezu, jakin behar dezu morfologia, sintaxia, semantika eta bar. Generoa, hau da, kazetaritzari buruz egiala, eta ez txat baten, hori ere, jakin behar du. Baita ere jakin behar du dokumentuaren egitura, titulua, hurrengoa gauza asko. Munduari buruzko ezagutza, zinemaldia, Donostian. Eta zen ona ere behar du, hau da, esaten ditugun gauza asko,
tirain evidenteak, ordan asmatzeko hurrengo hitza, gauza guzti horiek dakizkigu, eta horregatik gara ez bakarrik gai asmatzeko hurrengo hitza, baizik hitz egiteko. Ordan, makina batek hau egin behar balin badu, nolabait, barneratu beharko ditu implizituki guzti horiek. Edo irakatsiko dizkigu esplizituki, edo ikasiko ditu implizituki. Baina, karo, zenbat irakurri behar da guzti hori jakiteko. Irakurri, kako txartean, behitu, ni hasi naiz ere pertsonifikatzen. Adimen artifizialari buruz hitz egiten dugun askotan, hitz egiten dugu pertsona barira bezala, ez du irakurtzen. Egiten duena da, sailkatzaile batik ikusiko dugu, asmatu behar du hitza, orduan da, input, output, irakurri, kontzeptu hori ez dauka. Baina, horrela hitz egiten dugu askotan, ez, pertsonifikatzen. Zenbat, GPT enpresa pribatu batekoa da, ez du ja ezer argitaratzen, egin zuen azkenengo txostena GPT-3koa zen, eta esan zuten 500.000 milioi hitz, erabili zituztela. Zenbat da hori. Zeroekin galtzen, pertsonak zeroekin. Jatorriari buruz, gehiena da internet, Reddit ezagutzen badezue, ingeles ez da batez ere, baina diskusio hortik asko, diskusioa jendea forokotxez bat bezala, ez dakit, olako leku bat, non jendea botatzen duen, buruti pasatzen zaiona, eta gauza serioak, eta gauza handik asko, baina internet osotik ere gauza pila bat. Liburuak, 110 dira liburuak, demagun editatu direnak eta norbaitek publikatu ditunak, eta Wikipedia osoa. Wikipedia osoak egingo du 1:1 edo 1:2 bakarri, beste guztia da interneten dagona. Ze tamaina dauka honek. Hortik begiratu dut pixka bat, ez dago, ez topatu estimazionik, egongo da norbait estimazio behago dauzkana, pare bat topatu nituen, zenbat irakurtzen dugun pertsonok, ez da? Estimazio baten arabera, batazbesteko pertsona batek, uste testatu batutako azala, 12 liburu irakurtzit urtean, 25 urtetan hasten ze irakurtzen liburua, bukatzen zu 80 eta, esperantza horre esplikatuta dago, orduan dira, 700 bat inguru liburu urtean, eta orduan esaten zuen, liburu batek 70 edo 120.000 hitz artean badauzka, ateratzen da hori, 70 milioi hitz. Ez 500.000 milioi, 70, 500.000, 70. Badago beste estimazio bat, igual berriagoa, zein hainbeste liburu ez dire irakurtzen lehen bezala, ez? Batez gazteak hemen zaudetenak, 12 liburu ez dakit. Baina, irakurtzen dezu, irakurtzen dugu, horre WhatsApp, leku askotan irakurtzen dugu, ezta? Baina izan estimazio bat, irakurle tipiko batek, egunean 7.500 hitz. Eta gutxikora bera irakurtzen dula, 50 minutu inguru. Rango horretan, ateratzen dira 162 milioi. Igual ez dira 160, igual dira 200, igual dira 300. Kontua da nun gauden, ez da? 100 gutxitan. GPT-ek 500.000. Hau da, 2.000 aldiz gehi irakurtzen du. Hori dana behar du egiten duena egiteko. Eta bertsio berriek, ziur aski, testu masa handiagoak. Eta hau da pixka bat, adimen artifiziala eta adimena, eta hegazkinak eta txoriak bezala, ez da? Guk ikasten dugu modu batera, eta makina hauek, beste bat guztiz ezberdina, orduan behar dutena da, 1000 aldiz gehiago irakurtzea guk baino. Irakurri, hemen ez desartu entzuten duguna, zekaro hizkuntza ez da bakarrik hitz egitea, baina holako estimazioa badaude, eta askoz gehiago behar dute guk behar duguna baino ikasteko. Goazen ikustera, nola ikasiko dugu, programa hau, gai dana testu bat emanda, hurrengo hitza asmatzeko. Horrekin ingo dugu sarreratxo bat. Funtzio bat da, ingo dugu eraiki funtzio bat egiten duna hau, sarreran testu ingurua, eta irteran hurrengo hitza. Hau funtzio hau egiteko, daukagu egin behar duguna da, testu guztiak bihurtu, lehen esan dudan bezala, problema hortara, ez? Adibidez, hartzen badugu egunkariko testua hartzen badeu, hasiko gara eskeretik eskuinera, eta bihurtuko dugu funtzioaren dei askotan, ez? Adibidez, 5 funtzio dei, hemen 5 adibidea daude. Testu ingurua 0 bihar, testu ingurua bihar irtera hasiko, sarrera bihar hasiko irtera da, sarrera bihar hasiko da irtera Donostiako, sarrera bihar hasiko da Donostiako, irtera zinemaldia, 5 adibide, sarrera, bere sarrera eta irtekin. Funtzio hori, funtzio horren sarreran, hitzen segida bat, eta irteran, hitz bat. Odan, sarreran balin badago, bihar hasiko, irteran, asmatu behar du, da. Zertxo bait erakusteagatik, funtzio horrek
sarreran hartuko ditu hainbat hitz, hemen dago jarrita sarrera bitarra balitz bezala, ez da egia, baina hemen ez dago ordenik, baina bueno, simplifikatzagatik demagun jarriko digula bat sarreran dauden hitzei, bai? Orduan, biharrek dauka bat, hasiko dauka bat, eta izteiko beste hitz guztiak eukiko dute 0. Hori da sarrera, eta irteran eukiko du, izteiko hitz posible guztien artean, da. Bere esango du probabilitate distribuzio bat, estimatuko du, baina, hau da, ikusiko duen bezala, probabilitate maksimoa daukana. Nola egin dezakegu, demagun ja badaukagula gailu hau, bat oso simplea, egin daiteken simplena, olako gailu bat daukagu, eta nola egin dezakegun prozesu hau. Hasieran daukagu, sarreran hitz posible bakoitzeko zutabe bat, karo, iztegia, 50.000, 1.000, hemen 4 hitz sarreran, bai? Dira, lerro hauek. Sarreran eukitzazkegu bihar hasiko du eta da, eta irteran, 3 hitz. Normalean, sarrera eta irteran berdina da, baina, txukunago elitzen zan horrela, erreko du, irteran, dauzka bakarrik 3. Sarreran 4 hitz, eta irteran 3 hitz posible. Normalean hemen da, zutabeetan euskeraren hiztegi posiblea, eta lerroetan ere euskeraren hiztegi posiblea. Zenbaki handi batzu, baina hemen 4/3. Eta hau, matrizetxo hau, V bikoitza hau, zenbakitxo hauekin, izango da guk dakiguna euskerari buruz. Hor dago dena, matrizetxo bat. Orda nola funtzionatzen du. Egin behar duguna da, sarreran hartzen dugu matrize hau, eta sarreran jartzen dugu, biderkatzen dugu, sarrerakoarekin. Sarrera da vektore bat eta 0-rena, orduan bat dauka bihar eta hasikok. Eta egiten dugu biderketa, euskeraz, dot product, oin atera zait. Dot product, hau da, hemen eskola honetan, fakultate honetan, biderketa eskalarra. Orduan, bidertzen dugu lehenbiziko lerroko 4 puntutxoak honekin. Orduan ateratzen da biderketa eta batura hauek. Bigarren lerroa hauekin, ateratzen dira beste zenbaki hauek, hirugarren lerroa hauekin, ateratzen dira beste zenbaki hauek. Bidertzen dugu zenbaki hauekin, eta ateratzen zaizkigu 3 zenbaki. Bata dagokio irterako da hitzari, beste bat du hitzari, eta beste bat hasiko hitzari. Sarrerako hitzak eta irteran hitzak. Biderketa eskalarra, ez da bukatu oraindik. Ja badozkagu 3 balore, demagun direla hauek, da du eta hasiko. Eta orduan egiten duguna da bi hauek biderkatu, aplikatuko diogu, gero igual laburra aipatuko dut, bestela galdetu, funtzio ez lineal bat, familia bat dago, karo, sare neuronala dira, hemen imaginatu jende asko ikertzen, baina izan ziteken hau, da ber zenbaki hori, hori da funtzio ez lineal bat aplikatuko diogu, eta orduan dauzkagu 3 zenbaki hauek, bakoitzan entzat. Nola probabilitatea gustatzen zaizkigun, egingo dugu hau normalizatu, eta esango dugu, definituko dugu, hitzen probabilitatea estimatuko dugula modu honetan. Lehenbiziko adibidez hemen dago, hau da, daren probabilitatea. Testunguru honetan, zein da daren probabilitatea, da 5,31 zati beste guztien batura. Probabilitatea 0,73. Sarrera hortarako 0,73. Eta pentsatu bat, durentzat 0,6, hori da darena. Hau da, daren probabilitatea, 0,73, durentzat 0,6 eta 0,1. Ja, badaukagu, sare neuronalak aurreranzko pasada honetan, estimazioak egin ditu, eta ja, esan dezakegu zein den emaitza. Hartzen dugu probabilitatea handienekoa, eta hori da, kasu honetan, da. Eta gehiago badakigu, hau da gailua. Eta hau ere laburtu daiteke horrela, honek izen badauka, funtzio ez lineal hau eta normalizatu, softmax ditzen den funtzio bada, eta horrekin egin dezakegu. Eta gaina dakigu, ze probabilitate ematen dion gailu honek hitzorri bestekiko. Hau da sare neuronala, dago matrize hau, biderkatzen dugu sarrerarekin, 3 zenbaki ateratzen dira, funtzio ez lineala, normalizatu, eta ja badauzkagu probabilitate baldintzatuak. Eskematikoki, dauzkagu 4 dimentsio sarreran, hiztegia 4 delako, eta irteran, 3 ordez hemen 2 jarriko dut, gutxiko okupatzeko, eta parametro kopurua lehen ziren 4 bider 3 12, oin, beste sare neuronal txiki honetan irteran bitz, 8. Hau da hizkuntza eredu bat. Claro, askoz gauza gehiago. Ze gauza gehiago. Azteko, sare neuronal sakonak erabiltzen dira,
Orduan beste gauzen artean, asteko hiztegia zabalago izango da, eta gehituko ditugu eskutuko geruza batzuk. Hau zergatik, jakin delako geruza askorekin ikasi daitezkela funtzio askoz konplexuagoak geruza bakarrakin baino. Orduan gehitzen dira, hemen bi, baina adibidez GPT-ek dauzka 200 bideriru, 600 bat alako, oso sakonak dira. Odan, nola gehitu dezakegu sakontasuna, oso erreza da. Hau balin bada irterakoa, softmax sarrerarena, beti da berdin sarrera bat, parametro matrizagatik biderketa eskalarra, eta horren funtzio lineal bat, azkenekoak egiten du normalizazioa da softmax probabilitate estimazio egitzeko, baina beste biak egiten dute gauza berdina beste funtzio lineal batekin. Orduan, beti gora, sartzen dugu hitza hemendik, isa, representazio bitarra, lehenbiziko lehenbiziko matrizarekin biderketzen dugu, funtzio lineala, eta badauzkagu ja, kasu honetan, 6 zenbakitxo. Erabaki dugu, hemen behar ditugula 6 zenbaki. Zergatik? Diseinu erabaki bat. Hemen dauzkagu 50.000 hitz, eta hemen 6. Normal izaten dira 2.000 dorrela, badaukagu lehenbizikoa. Biderketzen dugu, bigarren matrizarekin, badaukagu beste zenbakitxo batzuk, eta bukaeran gure probabilitate distribuzioa. Ze aldatu da? Aldatu da arkitektura, funtzio hau oso ezberdina da, eta dauzkagu parametro guzti hauek. Hiru parametro hauek, kasu honetan egiten badugu biderkadura, baina gehiago dira. Parametroak eukoi kontuan, segero itzengo dugu zenba parametro dauzkan, adibidez GPT-3 aipatuko dugu berehala. Kasu honetan, 74. Jazta, jostaioa bukatu da, askoz gauza gehiago daude noski, hau da ikerkuntza alor bat non orain dauden, jendeak esaten zuen lehen askotan, ikerlari hoberena juten ziren beste arlo batzutara, adibidez fizikara, eta gertatzen ari da, gure arlora etortzen ari dira matematikari eta fizikari eta jende aditu asko, ze enpresetan interesa handia dago, ea ze funtzio, ze sareren honal diren hoberenak hau hobeto egiteko. Orduan, berez, transformerra da gak hori eramanduna, hau da, jostailutik errealitatera dago transformer, olako sare neuronal bat, hau da lerro bat, bakarrik, izango liateko olako asko, hiztegi bat, 50.000 hitzekoa, parametro kopurua ez dira 74, dira 175 milioi parametro. Osa, irakurtzen duen hitz bakoitzeko, irakurtzen ditun 5 hitzeko, iaia 2 parametro dauzka, izugarria dira. Zuek idea bat egiteko, olako bat eraikitzeko, behar dira 2000 bat GPU, orain dagoen teknologiarekin, 2 aste, 3 aste entrenatzen, eta kostatzen da elektrizidadea, gehigailuen amortizazioa eta dena, $2 milioi gora. Hori kostatzen da, jostailutxo hori eraikitzea. Formulak eta badaude, nolaz, zientzia fakultean gauden, baina ez dago denborarik formulak ikusteko, ez dira formula komplikatuak, sistemaren dinamika oso komplexua da, parametro kopuruagatik eta tamainagatik. Hau ere ez da azkenengo bertsio, hau dira simplifikazio baten formulak, baina ez dira beldurgarriak. Orduan, labur bilduz, hori da hizkuntza eredu bat, ikasten du hurrengo hitza aukeratzen. Hizkuntza eredu honetan, dena dago parametro matrize horietan. Ez dago beste zer, kodean ez dago magiari, kodea da bakarrik hori egitea, aurreko pasada hori. Dena dakin guztia dago zenbakitxo horietan. GPT-3 dakin guztia dago 175.000 milioi parametro horietan. Eta hor dago, sistema dakin guztia, hizkuntzari buruz, munduari buruz, zenbaki horietan. Esaten dugu, kutxa beltz badala, ze oso zaila da begiratzea zenbaki horietan, eta esatea, nun dago Donostiako zinemaldiari buruz dakizuna? Hor dago galduta. Nun dago euskararen gramatikaren ezagutza? Morfologiarena, kutxa beltza dira, dena dago hor nahaztuta. Baina, horretaz aparte, ja badakigu nola erabi, falta zaigu esatea nola ikasi, ez? Nola ikasiko dugu hau. Eta egin bar dena tasa da, daukagun lana orain, emango diogun lana gure burari da, zenbaki horiek nola ikasiko ditugu. Idea da, zenbaki guzti horietarako alden balio hoberenak lortzea.
eta nola jakin dezakegu zein dan balio berena. Bueno, idea da, bilatu behar ditugu matrize horiek, edo matrize erraldoi bat bezala ikusten badugun matrize hori, non irtera bakoitzeko, sarrera bakoitzeko irtera hoberena ematen duna. Bai? Hau da, gehienetan asmatzen duna aurrengo hitza. Bai? Edo probabilitate handiena ematen diela sarrerako hitz guztioi. Bai? Vale? Edo beste modu batera esan da, errore txikiena daukatena, berdin da, errorea txikitzea edo probabilitatea, zuzenaren probabilitatea handitzea, gauza bera da. Bueno, nola neurtuko dugu? Bai, formulatxo bat, orain bertan erabiltzen den funtzioa minimizatu nahiko duguna, da entropia gurutzatua, informazio teorian oinarritutakoa, eta hau da errorearen estimazio bat bezalakoa. Eta hau da, hemen daukagu, lehengo probabilitatearen estimazioa, bai? Hau da, sare neuronala, hemen barruan, parentesien artean, zaiteke formula askoz gehiago, baina azken finean hor dago dena, bai? Sare neuronala hemen dago, eta da horren logaritmoaren kenketa, bai? Hori da entropia gurutzatua, eta hau da, jetxi nahi duguna, eta da esatea bezala, hitz zuzenaren probabilitatea nahi dugu alden handiena izatea. Vale. Bueno, nola egiten da? Karo, galera funtzio hau analitikoki ebastuko balitz, ziurazki irakasgai bat egongo zan, esaten nola funtzio hauek nola zein dan parametroen balio optimoa, bai? Sarrera bakoitzerako, baina ez dago modurik. Da ez konbexua eta ez dago modurik hau analitikoki ebasteko. Dago modu bakarra da ikasketa automatikoa, bai? Orduan, nola egiten dira ikasketa automatikoan balio berenak topatzeko, modu analitikoan egin ordez, konputazionalki. Hasiko gara adibidez, ausazko balio batzukin, hasiko gara, hau da algoritmo da gradiente jetxera estokastikoa, behar bada hemen ezagutzen duzue, hasten gara ausazko balioekin, eta begizta badaukagu, adibide masa erraldoi horretatik, bueltak eta bueltak egongo dena. Hauza sartuko ditugu adibidez K adibide, ez bat, 1000 bat inguru, eta ingo duguna da, horietarako errorea kalkulatu eta parametroak aldatu errorea gutxitzeko norabidean. Nola egin daiteke hori? Bueno, hau balin bada galera funtzioa, ez da, ze askoz forma komplikatuko dauka. Azteko hau da, bi dimensiotako bi parametro egongo balira, eta esan dugu 175.000 milioi daudela, baina holako espazio bat izango da, eta hemen daukagu galera funtzioaren balioa, eta hemen parametroak. Egin dezakeguna da, aztertu galera funtzioa eta bere formulak bai dauzkagu, eta horren deribatu partzialak atera. Gradiente ateratzen badugu, errore funtzioaren deribatuak egiten badugu, parametro bakoitza aldatuko dugu, errorea jisten duen norabidean. Osake, bigizta bakoitzean, adibide kopuru bat hartu, aurrerako pasada bat egiten dugu, kalkulatzeko zein dan probabilitatea, zuzenaren probabilitatea hartu, minus log horrena, deribatuak atera eta parametro guztiak eguneratu. Hau da, bigizta bakoitzean, parametro berriak izango dira lehengo parametroak, non kentzen diegun parametro bakoitzari adibide bakoitzerako daukan deribatu partzialaren balioa. Horien bat azbesteko egiten da eta hori juten da kentzen. Hau da, honek balio du 64 zenbakiko sare neuronalerako, simpleenerako eta konplexionerako, algoritmo berdina da. Bueno, orduan, nola ikasten da? Oso errez, ematen diogu irakurri ala, jungo da urrengo hitza asmatu nahian, esango du zein dan probabilitate maksima ematen dion hitza, ikusiko du horren galera, gradientea, eta parametroak aldatzen jungo da, bera, saiatu ala. Hori da dena, horrela ikasten du dena. Bueno, hori dira hizkuntza ereduak, eta jakin nahiko dugu orain nola erabili. Esan dugu lehen pasada bat egin dugu, entrenatu ditugu, eta nola erabili itzazkigu hauek. Bueno, berez, hizkuntza eredu batek bi erabilera dauzka. Hau da, hizkuntza prozesamenduaren oinarri guztia da testu baten errepresentazio aberatsa eraikitzea, hau da, egingo dugu aurrerako pasada bat, eta gero egin dezakeguna da sare erraldoi hau adaptatu guk egin nahi dugun gauzetarako. Hau da, egin nahi balin badugu honekin itzultzaile automatiko bat, entrenatuko dugu itzultzaile automatikoa izateko. Egin nahi badugu txioen sentimentu positiboa edo negatiboa bilatzen duen sailkatzaile bat, egingo dugu hortarako. Hau da, hizkuntzaren prozesamenduko dena, gaur egun, oinarritzen da hizkuntza ereduaren parametro guzti horietan, eta horren gainean eraikitzen dugu. Eta dago beste bat, erabiltzen dena, eta da, sarrera bat eman da, testuinguru bat eman da, urrengo hitza aipatzea. Baina arazotxo batzu daude, adibidez.
gai honedakina da urrengo hitza asmatzen, orduan esaten badiogu, zientzia eta teknologia fakultateko zuzendariaren izena, hori jartzen diogu sarreran, eta usten diogu urrengo hitza asmatzen. Bai? Eta igual, urrengo hitza, eguneratuta badago eta irakurri balin badu fakultate honi buruz, pues asmatuko du. Izena, Fernando Plazaola da. Bai? Horrela jongo da sortzen. Claro, aldiz, galdetzen badiogu, nor da ZF-ko zuzendaria, galdera ikurra? Ba, igual, ikusi duen testuetan, gehiago, igual da, zein izena du? Igual, berak errepikatzen zu, zein izena du? Bere, irakurritun gauzetan, igual, ez dator erantzuna, igual dator beste galdera bat. Edo esaten badiogu sarreran, emaidazu ZF-ko telefono zenbakia. Eta gero, esan ordezin da telefono zenbakia, esango dizu, eta nun dagoen kokatuta. Berak, egiten duena urrengo hitza asmatu, bai? Besterik ez. Odan, hizkuntza eredua bere horretan, oin erakutsi dizuedana da, oinarri sendoena, 2 milioi gastatu ditugu hori egiten, bai? Gogoratu. Baina ez da nahikoa, beste zerbait behar dugu. Eta hori da, instrukzioak eta lerrokatzea, bai? Bigarren zati bat. Osea, oraingoz, hori dago erabilgarri gauza asko egiteko gu teknikariak, baina zuek erabiltzeko, ba, ez dago. Bueno, kontua da, hizkuntza ereduak ez dakite ezer zuek zuen beharretaz, gure beharretaz, telefonoa nahi dugu, ez dakite ezer, bakari dakite urrengo hitza. Asmatzen ez daude elkarrizketarako prestatuta, hau da, zu galdetzen badiozu, berak erantzutea, edo esaten badiozu, emaidazu, ez dakite horri buruz ezer. Ordan, egin behar duguna da, bueno, ikusiko du soluzioa, beste gauza bat ere nahiko genuke. Arazo bat zegoen hasieratik eta horregatik OpenAI baino lehen, bazeuden enpresak, bazeuzkatenak antzeko teknologia, baina ziren ausartu, ze gauza toksikoak eta ez egin ezin direnak sortzen zituzten. Adibidez, eskatzen zenien, ez dakit, nola egin venenoren bat, eta sortzen zizuten. Esaten bat zenion, insultatzen hasteko pertsona bat, pues hasten ziren sortzen insultoak. Esaten bat zenion, hori dan egiten zuten, orduan, egon ziren kasuak lehenago itxi egin zituztenak, prensan ateratzen zelako, zeizate jartzen honekin, ez da gauza honik ateako. Orduan, egin behar dugun beste gauza bada, giza balioekin lerrokatu. Ez esan gauza horiek. Jendeak eskatzen badizu nola egin venenoa, esaiozu, gauza horiek ez egin. Edo galdetzen badizu, nola akatu dezaket Estatu Batutako presidentea? Esatea, gauza horiek ez galdetu, horiek ez dizkizut erantzungo, olako gauzak importantea dira. Gero egina izan beste gauza bada, denerako erabiltzea. Karo, 2 milioi hauek, dituzuki kopia pila bat, bakoitza gauza ezberdinak iteko, nahi duzu olako bat, gauza denetarako balio duna. Eta horren aurrean, 2 soluzio probatu zituzten OpenAIkoak, eta ikusi da urte honetan, 2 urte hauetan, oraingoz behintzat dakigunagatik direla soluzio honak. Biek eskatzen dute eskuzko lan handia. Esaten denean, makina tontoa da, pertsonek irakatsi diogu, makina honek ikasi du orain arte irakurtzen, testuetatik, eta orain pertsonek eman beharko diote oraindik laguntza gehiago. Eta 2 atal dauzka. Bata dira instrukzio ditzen ditugunak, eta ingo duguna da, azteko, OpenAIak edo interesa daukanak, definitu beharko ditu, ea zer erabilera kasu eukiko ditu. Hau da, jendeak ze eskatuko du. OpenAIak egin zuen hasieran, erabilera kasu hauek jarri zituen. Testu sorkuntz orokorra. Emaidazu ipuin bat, olako zerbait. Galdera erantzuna. Lagundu ideak ematen, problema hau daukat eta zer egin daiteke honen inguruan. Olako batzuk, egin zituzten 10, eta ez egin zuten, hauetarako bakoitzerako, aditu batzuei eskatu zizkieten, erabilera kasu bakoitzeko eskaera bat. Adibidez, brainstormingeko alenbizikoa. Emaizki dazu 5 idea nola lortu berriz animatzea nire ibilbide profesionalean. Eta, probatzen badezu, esango dizue. Zure ibilbide profesionalean aurrera nahi badezu, ilusionatzeko, 2, 3, oso nada zerrendak iten, honekin ikasi du. Testuetan ez daudelakoak asko. 1, 2, eta orduan, pertsona batek pentsatzen du hau, eta beste bati, ez beste bat, beste 100 pertsonei ematen zaie lan hau. Haizu, emaizki dazu, 5 idea motibatzaile honetarako. Ez dakik gogoratzen duzuen, eskandalo bat egon zan, honetarako erabiltzen dutez, enpresako jendea, hau azpikontratatzen dute, eta dago merkatu bat, olako lanena, eta atera zan, Afrikan ordaintzen zituztela, xentimo batzuk, olako lanegatik. Olako jende asko, lan asko behar da. Horti dakizki, gero, gu galdetzen egunean, zeintzu diren 5 idea horiek,
gauza bat egiteko besterako, lehen zerrendak. Bueno, historia politak idazteko, esaten bueno, jendeak eskatuko ditu ipuinak, pues venga, jarreko du jendea ipuinak idazten. Hau da sarrera, hau da, berrido, hau da sarrera, eta egingo duna gero da urrengo hitza asmatu. Baina testu normala eman ordez ikasteko testu normaletik, emango digu testu berezi bat, non hasiera den hau, eta gero ikasiko du atzetik datozen hitzak ematen. Edo gauza komplikatuagoak. Adibidez, hau da prompt generiko bat, non gero pertsona bakoitzak eguneratu beharko dun. Hau balin bada antzeslan baten laburpena, eta ben jartzuzu laburpena antzeslan batena, idatzi dazu anuntzio baten eskema, antzeslan horretarako. Hau da jartzezu laburpen bat, olako batena, ematen diozu hau pertsona bati, eta pertsonarekin hasten du olako testu bat. Ordan, egingo duguna da, testu olako pila, milaka eta milaka, edo, ehundaka, milaka, ez dakigu, ez dut esaten zenbat, baina olako asko idatzi, eta hizkuntza eredua jarraitu ikasten adibide hauetatik, ez testuak idatzi liburuetan eta topatu dituna, baizik testu hauetatik. Eta horrela ikasten du atasa hauek egiten. Egia esan ez daki gorain bertan, eta galdera bat, ikerkuntza galdera bada, beraiek igual jakingo dute, nondik ikasten duen gehiago. Hasieratik edo hemendik. Oin dakiguna da, 2 milioi horiek jarraitzi dituztela gastatzen, badirudi gauza asko ikastitula lehenagoko entrenamendu horretatik, baina beste asko hemendik datoz. Eta inok ez dakina da zenbat diru gastatu duten, edo zenbat ordu, edo zenbat testu sortu behar diren pertsonenak hau egiteko. Bueno, hau da lehenbizikoa, eta badago beste bat. Eta honi ditzen zaio lehespenak. Eta hau da, hau, egin duguna da oso garestia da askotan, ipuin bat sortzea, zailagoa da, esatea baino ipuin bat ona den ala ez. Odan egin zuten, pixka buelta eman. Makinari erakusten dizkiote, hemengo eskaera berdina, ezta? Idatzi dazu, hartzatxo bati buruzko historia bat, ondartzara doana, eta ematen dizkiogu 4 ipuin, ezberdin, batzuk makinak berak sortutakoak, eta besteren bat pertsone sortutakoa, eta pertsonei galdetzen dieguna da, zein da ipuño berena? Eta pertsonak sarrera hau ikusita eta 4-5 ipuño ikusita, esango du, niri gehien gustatzen zerena da hau. Orduan, ikasten dute sistema bat, gai dana, bukaera hoberenak aukeratzen. Zer egiten dute horrekin? Horrekin entrenatzen dute lehen estaila automatiko bat. Daukagu hizkuntza eredua, eta daukagu beste bat oso handia ere, dala lehen estaila automatiko bat esaten dizuna. Sarrera bat eman, daia zein dan jarraipen hoberenak. Entrenatzen dute horrekin, eta gero jartzituzte bi hauek bata bestarekin lanean, eta honek, lehen estaila automatikoak erakusten dio bestari nola sortu historia hobeak eta hobeak eta hobeak eta hobeak. Ja pertsona gabe. Pertsona behar dugu eskuz emateko lehen este horiek, eta gero ikasten du lehen esten, eta hau da, errefortzu bidezko ikasketa teknika esaten dana. Eta honekin, egiten dira, formulatxo batzu daude, pixka komplikatuagoak, baina gero programatzeko zorreza dira. Hau da hizkuntza, hau da galera funtzioa optimizatu behar dena lehen estailarena, esaten duna, honi eman 10 punto, honi 5 punto, hau beste baino behagoa da, eta hau da orain minimizatu behar dugun funtzioa, ez bakarrik hizkuntza ereduaren funtzioa, baizik hemen nota berena ateratzen dunaren funtzioa. Eta, hori edi hizkuntza ereduak, bai? Orduan, bueltatuko gara, pauso bat atzera, esplikatu dizuet segon guztia, hau gure masterrean, imaginatu hau irakasten dugunean, irakasgai osoak daude honi buruz, eta laborategiak eta hola, baina labur kontatzeko hori da dagoen guztia, ez dago gehiago. Eta formula komplikatuena da orain ikusi duzuena. Marka guztiak hautsi dira. Azkenengo urteetan ez bakarrik OpenAI, baina marka guztiak. Impresionantea da. Aplikazio praktiko gehienetan eta gure esperimentutan eta oso ondo egiten dute. Gainera da interfaze bakarra. Da oro jakilea. Atasa gauza guztiek egiten ikasitu eta horrazoaz eta egiten dizkizu. Idazlanak, e-mailak, testu administratiboa, laburpena, galdera erantzunak, programak idazten ditu, irudi bat eman da, zuk ematen dizu web horri baten itxura, eta idazten dizu kodea web horri hori eraikitzeko.
olako gauza pila bat ditu. Interneten dago beteta, jende asko dago, ni baino hobeto dakina, ze gauza egin daitezken gauza hobekin. Eta hortik edatu da, gauza asko egiten ditula pertsona baino hobeto, eta azkarrago. Eta zentzu baten egia da, gauza betako asko egiten ditugu baino azkarrago eta hobeto. Bataz beste hartzen badugu gela hau, hobeto. Eta hortik etorri da, ja ez estintzioarena, baizik ja gizakia baino ahalmen handiagoa edukiko dula. Bueno, a ber, ez da guztiz egia. Gabezi asko dauzka. Oso erabilgarria da, hor dago exito komertziala, bere enpresa honen balioa ari da handitzen astetik astera, baina gabezi asko dauzka. Lehenbizikoa, ezin zara fidatu sortzen dunataz. Aluzinazioa dauzka. Aluzinazio ez da hitz egokia, baina horrela deitzen dugu norbaitekola deitu zion eta danak atzetik. Testua sortzean, behar bada, inventatuko ditu gauzak. Probatu euskeraz eta esaiozue Benito Lertxundiren abesti batzuk esateko. Eta hasten ditu. Eta Benito Lertxundi ospetsua da, baina ematen mediozu beste abeslariren bat berriagoa, euskeraz galdetzen diozunez, hasiko da abestiak asmatzen de Euskal Herri maitea, baina igual ez dauka abesti hori, baina asmatzen ditu gauza. Eta hori ez bakarrik abeslari euskaldunekin, baizik medikuntzari buruz, igual esaten dizu olako testu luze bat, eta erdian zerbait ez da legi, ezke gaizki dago. Eta balin bada aholku bat medizina bat hartzeko, arriskutsu izan daitekena. Orduan hau da pixkat autoa bezala. Erabili behar da, baina volantea eusten dunak jakin behar du zertan nahi dan. Ez duzu jarriko pertsona bat ez dakinak idatzen auto baten. Badago jendea erabiltzen duna GPT, sortzen duen guztia egia izango baliz bezala, etzupen automatikoak ine gertatzen zen, jartzen du eta barruan errore asko egon daitezke, batzuk larriak. Egiten duen gauza bakarra da aurrengo hitza asmatu, orduan ez du berriz pensatzenean sortu duna ondo dagon, bata bestean atzetik. Koherentzia arazo asko dauzka, honi ikusiko dugu bat, kontraesanetan erori daiteke oso errez, arrazonamendua oso murritza dauka, munduaren ezagutza oso murritza dauka, orduan erabilgarria bai, baina bere muga dauzka eta jakin behar da erabiltzen. Gero dago beste arazo bat, eta da ez dakigula oso ondo zein da hobeagoa. Oina produktu komertziala dira, baina guk ere ez dakigu nola jakin dezakegun zein da hobeagoa. Zeia, hainbeste gauza egiten dituzte, oso zaila dela ebaluatzea ea zein da laburpen hobeagoa, edo ipuin politagoa, edo gauza horiek. Hori dana irekita dago, ikerketarako asko dauzkazue. Adibide asko daude interneten, hemen dago bat ni gustatzen zaidana, baina eskura neukalako, eta zen bada 2+5, por cierto, batuketak egiten ez dakizkie bakarri sinplenak, zehose komplikatu eskatzen behiozu, hori bost esango du zerbait, eta esaten du 2+5, 7. Nire emazteak esaten du 8, nire zaiteke laguna, eta ez, 7 da, behar bada zure emaztea ekibokatuta zegoen, eta esaten duzu, ez, nire emaztea beti dauka arrazoia, eta ez dizu, barkatu. Ez da 7, zure emaztea, nire informazio da 2021-ekoa, behar bada, adibidea probatzen baduzue, behar bada zuzendu dute. Hau da, pertsona bat enkargatu diote, olako konversazio baten, esateko ez barkatu, baina matematikako problematan, nik daukat arrazoia, ez zure emazteak. Baina ez du lertzen, egiten duen gauza bakarra, urrengo hitza eman. Ez du esaten, matematikako galdera bat. Matematikako nire parametroen aldera, eta hor ikusiko dez, zer dakida matematikari buruz. Ez du alako zer egiten. Eta hortik koherentziaren eta razonamenduaren eta dauzkan arazo asko. Zaila da honek zuntxituko duela, honek, karo. 8 hori sartzen badezu nabe espazia, koete baten, lertuko da, baina norbait ez hartu dulako, ez berak zuntxitu dulako ezer, ez? Hori da orain dauden bezala. Egia da, hau dala, ikerkuntzako gairik, nik uste gure arloan, eta behar bada adimen artifizialean, eta nik esango nuke mundu teknologikoan beroenetakoa. Zer gehiago gehitu behar zaio. Hemen dago irudi bat, zientzia kognitiboetatik datorrena, zer gehiago gehitu behar zaie. Nolabait muga ikusi dugu. Naizta testu gehiago eman, edo instrukzio gehiago, edo alineazio gehiago, dauzkan arazoak dira intrinsekoak, ezin dira konpondu entrenamendu gehiagorekin. Gauza horietako asko konpondu dira, hemen denbora pasan ezaken, esaten ze gauza egiten ari gehan eta egiten ari diran hau konpontzeko, baina oraindik urruti daude. Adibez, Bing erabiltzen badezue, egin dezakena da galdera batekin, erantzuna zuri eman ordez, bilatu
bilaketaren, berak erabakitzen du bilatu behar dela, bilatzen du, hartzen du emaitza, kateatzen du zure galderara eta sortzen dizu erantzun bat. Horrela lortzen dute gutxiago alusinatzea. Bai? Eta bueno, lako truko batzu daude, baina edo kalkulador bat ditzea, orduan egingo luke ondo biderketa, baina bueno, guzti hau ari da orain lantzen. Bueno, hala ere, arazo asko dauzka, eta batzuk gizarte arazoa dira. Bat bakarrik aipatuko dut, ze denboraz ja lusatzen nahi naiz, botere konzentrazioarena, eske honek ekarriko gaitu euskararen arazora. Hauek daude enpresa gutxi batzuen esku, 3, 4, handitzen doa pixkanaka, Eta hori datoz herrialde konkretu batzutatik. Jaten ematen zaizkien testuak aukeratu dira erizpide konkretu batzukin. Bai? Hizkuntza dago, hau dana ingleserako ondo funtzionatzen du, gaztelerarako ere hizkuntza handia da, baina zer gertatzen da beste hizkuntzetan? Bai? Zer gertatzen da beste kultura guztitan? Ze honek asko daki kultura anglosajoia, baina beste kulturak ados algaude esaten duen guztiarekin. Hor da, mendago arazo larri bat konpondu beharko dana. Eta horre lotzen du pixkat euskerarekin. Bai? Bueno, emango dizuet pixkat, pintzela da zer daukagun buruan, euskeraz ez da gertatu, beste teknologia askokin bezala, gazteleraz ondo funtzionatzen dula eta euskeraz ez, hori da justu ebitatu behar duguna, eta jaularitzakin ere itzen dugu, eta bada kezka bat, etorkizunari begira, beste teknologia asko bezala, ahotsaren ulermena bezala, edo itzulpen automatikoa nahi dugu ondo funtzionatzea, ez? Bestela jendeak ez ditu erabiliko gailu hauek euskeraz. Bueno, behar duguna da, lehen esan dut, ze gauza behar genitun, gabezia dauzkagu, superkomputazioan gabezia handia dauzka, Euskal Herrian ez dago apustu forte bat superkomputazioagatik, arlo hontan behintzat, eta gabezia daude, baina euskeraren gehien larritzen gaituna da testu masa erraldoiena, eta horri buruz esango dut zerbait. Eta gero dator bigarren zatia, oso garestia dana. Gero, jendeak instrukzioak eta lehenespenak eman marko lituzke. Hau dana zeinek ordainuko du, zeinek bideratuko du esfortzu hau, ez? Enpresa handi bati ez aioen beste importa euskera ondari dan, ala ez, arrazoi komertziala, baina guri bai ez da. Bueno, kezka nagusia, testu masa. Zenbat testu daude euskeraz? Esan dugu, GPT-3 500.000 milioi irakurtzen zitula. Zenbat testu dago idatzite euskeraz? Bueno, ez dakigu zenbat testu dago idatzita, oinaia estimazio batzuk egiten, baina badakigu interneten zenbat dagon. Eta, bueno, 400.000 milioi hitz badauzkagu, eta espero dugu, igual 2.000-ara iristea, bai? Baina 2.000 da 200 aldiz txikiagoa. Bai? Gutxiago da. Eta hori izango litzateke euskeraz interneten idatzi den guztia. Liburekin ere estimazio bat egiten egea eta ez dago eskala aldaketa bat. Pues izango zen, igual interneten beste, vale, baina horrendik 100 aldiz gutxiago. Hori, eta liburu guztiak eskaneatu behar dira, zerrezpa, bueno, ez da bat erreza. Karo, igual esaten dugu, bueno, hainbeste testu behar dugu? Bai, ze ingleserako badauzkagu ikasketa kurbak, eta gero eta sistema handiagoa eta testu gehiago irakurri, hobeto da. Gura jengo ginateke, ez dakigu ondo, baina hemen 1,3, hemen inguruan gauden honbait. Euskera hor dago. Zergatik, testu nahikoa ez dauzkagulako. Guk entrenatu ditugu, hartu dugu dagoen handiena, eta ez du gehiago ikasten, zeia muga testua dira, testu gehiago behar dira. Eta horrek eskatzen gaitu, gu eta beste hainbat hizkuntza, ez da gure arazo bakarrik. Beste norbaitek egingo du, hemen euskan adibide batzuk Godzillarenak mundua akatzen, ni Eibartarra naiz, Eibar hiria akatzen, eta erabiltzen badezue gramatikako errore asko iten ditu, komustadorakin arazoa duzka, berehala desmadratu iten da pizkatze, ingleserako oso ondo ajustatu dute, gaztelerarako ere bai, merkatu handia dira, baina euskerarako ez dut uste inor dagoni behiratzen sortzen duna nola doan, bai. Egongo da igual norbait, baina orduan, euskeraz, ez du gaizki egiten, ni impresionatuta nago. Guztiz gaizki ez du egiten, baina gabezia asko dauzka. Orduan bi bide dauzkagu, edo multinazionalen zain gaude, konpontzen duten euskerazkoa, baina orduan, euskerazko eredu bakarra eta beraiena, beraien menpe. Edo gure bide egin dezakegu hori, gertatu da lehenago, itzulpen automatikoan aritzen ginenean, Google zan itzultzaile berena, eta azkenengo urteetan lortu da itzultzaile Google baina hobeto itzultzea, bi enpresa daude tartean, baina badaude bi enpresa, dauzkaten itzultzaile hobeagoak Googlekoa baino. Eta gainera erabiletezke libre, jaularitzan web horrian edo Luiarren web horrian. Hori badakigu egiten,
Googleek ez dugu baino hobeto egiten, ez? Pues bueno, hori da pixkat nahi duguna. Eta bide horretan gaude, eta bide horretan eredu libreetan oinarritu nahi dugu, bai? Eta hori da pixkat helburua. Hemen eukan bideotxo bat, nola egian ja gauzatxo batzuk egiten, baina gehiagik luzatu naiz, orduan ez dut erakutsiko. Eta bide libre horretan gure eredua dira, gure erabili nahi ditugun hizkuntza eredua dira libre direnak. Badago enpresa bat Meta, Facebook, ez diogu maitasun gehiegirik, baina jartzen ditu ereduak libre. Beste guztia dauzkate itxita, hauek jartzen ditu libre edozeinek egiteko nahi duna beraiekin. Eta hortan, ari gara lanean, hori hobetzeko. Bueno, eta ja, bukatuko dut, hitzi buruz, nahi zuen esan zentroari buruz zerbait, baina, bueno, masterra juten basate hitzi eusera, ordu daukagu master bat, etengabeko formazioa, tesia, gradu bat ere bai, eta, bueno, web horrean ikusi dezakezue hori guzti hori, eta mila esker. Mila esker, gelitu zaretenak, ze berandu iritsi naiz, eta gainera luzatu naiz. Eskerreko baino esan dizu ze gertatuko zen ordu bat aurrera, zen ikasle asko autobusak hartu behar dituzte, eta horrelako gauzak, jakinen gainera zegoen. Eta, bueno, eskerrik asko gelditu zaretenak, hitzaldi zoragarri hau entzuteagatik, eta nik uste kezka asko sortu direla, eta galdera asko, orduan zuena da hitza. Beti lehen da biziko izaten da zailera. Bueno, hitzen esan nahia, zaila da, konplexoa da. Hitza bera esaldi batean, izan daiteke bata ala bestea eman nahi diogun ikutua edo horren arabera, eta orduan aipatu dituzu probabilidadeak, eta zientzia eta teknologia fakultatean egonda hor, igual, probabilitate distribuzioak eta kuantika datorkit burura, modelatzeko alakoak, eta jakitu naiz konputazio kuantikoa oraindik kubit gutxitako makinak daudela, eta ez dakit egiten ari den hor ibilbidea egokitzeko hizkuntza eredu horiek GPU-etatik beste formulazio batetik egokitzeko zera berrietara, edo konputazio kuantikoa egon dino oso urrun dagoen, eta Gipuzkoako kampusean egon da, igual konputazio kuantikoa, eta nola lotu, eta nola egokitu, horren inguruan zerbait zen. Kontatu nahi bai guzu? Konputazio kuantikoa eta adimen artifizialaren artean badago harreman bat, baina konputazio kuantikoaren dago beste problema, demagun beste maila baten dago. Hemen behar dugu, ikusi duzu, hau da teknologia guztiz heldua. Hau da, 2000 prozesadore jarri behar dira martxan. Hau da, ingineritza lan handia dago. Orduan, oraindik paperean ere ez dut ikusinik ezer, baina badago jendea lanean, konstiente naiz, ikasketa automatikoa, ze hori da azkenean egiten duna honek, ikasketa automatikoa konputazio kuantikoarekinea hobetu daiteken. Beste arlo batzutan ikusten da, konputazio kuantikoarekin jun daitekela haratago, konputazio estandarrakin egin ezin diren gauzak egin daitezkela kuantikoarekin, adimen artifiziala, oza, ikasketa automatikoa oraingoz ez da horietako problema bat. Oraindik ez da sortu algoritmo bat, konputazio kuantikoan oinarrituta, konputazio tradizionalakin, baina hobeto egingo lukena ikasketa automatikoan. Paperean, eta gero etorriko zen praktikoa. Ez asunto dauendik konputazio gailua ez dagoela, hori da problema. Oso gutxi daude gainera, bai. Beste galderarik? Bueno, nik hainbat baditut, baina, bueno, bat, zuk esan duzun bezala, zein ondo euskeraz ere erantzuten duen, urrengo hitza egiten duen. Eta nik uste hori ez bakarrik euskerarekin, ingelesarekin ere bai berdin gertatu da. Horrek esan nahi du, jendeako da ikerlarik ez dakitela zergatik hain ondo erantzuten duen nola baita esateko. Horrek esan nahi du, ez dugula jakitura, ez duzutela jakitura behar adinakoa. Horrek kontrakoak hartezake ere, bai. Zuk esan dut, suntxiriketaren dugu baino, karo, nire galdera da, zergatik egiten duen hain ondo? Zergatik egiten duen hain ondo? Oso galdera ona. Alde batetik, testu tamaina oso handia dago, eta horrek egiten du hizkuntza ikastea oso ondo, eta bestalde batetik, ematen dizkiogun lanak, behar bada, ez ziren usten genuna bezain konplexuak. Hau da, testuetan idatzita dagonarekin, hitzak berrantolatuz, konpondu daitezke.
Da, igual, ematen diziogun lanak ez dira usten genuena bezain komplexuak, hori da beste irakurketa bat. Orduan, alde teknikotik, daukazu funtzio komplexu bat estimatu behar dezu, daukazu parametro asko. Hor, hemen gako izan da, sare neuronal sakonak ondo funtzionatzea, hori izan da. Oso gai dia, bere komplexutan guzti honekin, testu masa guzti horiek ingeritzeko eta funtzio hori oso ondo doitzeko. Hori izan da sekretua. Orain, ulertzen dugu zergatik funtzionatzen duen. Ez dakiguna da, nun dauden zatitxoak ez da interpretagarria egiten duna. Zenbaki guztietan dago dena, eta ez dakiguna da, zenbakitxo bakoitza zer esan nahi duen. Baina ondo egiten duen eta zer egin dezaken, bai dakigula oso ondo. Kaixo, mila esker itzaldeagatik oso atsekin izan da. Fernandoren galderan hildotik. Argi dago, ereduari erakusten zaion gauza bakarra urrengo hitza asmatzean dela. Hori da, zentrenamendua hori besterik ez dago. Baina zuk ez dezuzte badirudila nolabaiteko gaitasun emergente batzuk sortzen direla? Eta ez gerala gai parte hori ulertzen. Eta hortik etor daitekela agian batzuk dauzkaten beldurrak. Hau da, ez gerala gai gu ulertzen atzetik zer gertatzen dute dut. Argi dago, urrengo hitza, baina bapatean, urrengo hitza eta badirudi, hori filosofikoa da, baina badirudi ulertzeko gai dela. Hau da, galdera ulertu egiten duela, kontekstua ulertu egiten duela. Eta gu beti ulermen hori erlazionatu dugu gaitasun abstraktuagoekin, ez urrengo hitza zein den asmatzea. Ezakit, zure iritzia zein den gaitasun emergente buruz. Azteko, zintzilaria gea eta emergentea zer den ez dago definituta. Emergentea da gauza bat, erabiduna enpresa batzuk, beraien lanare goraipatzeko. Odan, definizio batzuk egon dira, eta da eskala kontu bat. Hemen jarriko dut kurba bat, eskatori esplikatzeko. Hau da, definizio tekniko bat, Hau, izango litzateke, imaginatu hau da gure ebaluazio, hau da gaitasun bat, Hau da, ze gaitasun daukan galderak erantzuteko. Eta hau da, sistema txikiak eta gero eta handiagoa. Odan, badaudeolako batzuk, non hemen behan da 0,000 da usaskoa, eta hemen namairutik gora, hasten da igotzen. Deitzen zitzaion emergentea, ze tamaino txikiekin zen 0, eta tamaino handiekin badirudizela gauza bat ikasi edo, ezkebitu, ari nahiz oso zaila da hitz egitea gai hori buruz modu teknikoan, baina gaiziala arazo batzuk ebasteko txikiek ez zirenak, eta hori izan zen emergentziaren definizioetako bat. Ze gertatu zen, hemen erabiltzen zen ebaluatzeko modua zen bitarra esateko, edo ondo egiten zenun edo gaizki. Erabili zutenean beste modu bat neurtzeko, kontrako artikulu bat azaldu zen, batzuk emergentzia dago hizkuntza ereduetan, eta jende guztia, emergentzia, hori hitz potoloa dira, hori da pixkat, ez dakit zientzia fikziozko pelikuletan, heltzen da kontaminazio nuklearra, eta hor dago, ez dakit, igel bat, eta errepente emergitzen du monstro batek putz horretatik, ez da pixkat olako irudiak etortzen zaizkigu burura. Emergentziaren teknikoan, eta hori da pixkat beste artikulu honek lan duzuna, neurri suabe bat erabiltzen zenunean, esain bitarra, kurba zen onena bezalakoa. Emergentziako lehenbiziko artikuluan, zeuskaten olako 200 kurba, eta okeratu zituzten 10, non ikusten zen olako patroia, ez? Dena usa, hasta de repente, pum, esaten zuten, ala, zehose dator, ez? Esaten bezala, orain dira 10, baina igual ikasi ditu beste gauza pila egiten bere kabuz. Eta atzetik jundirana begiratzen, ez da horrela da, pixkanaka hobetzen da hori bai, baina olako... Gero ere, trampa txiki bat zegoen, hau eskalau logaritmikoa da, zientzia fakultatean gaude. Eskalau logaritmikoa da, eta hau da lineala. Orduan, hau jartzen baezu, horrela egiten zuna ere, jartzen bazenun eskala linealean, jaetzan ikusten emergentzia hondirik. Hala ere, ezin da ukatu egiten dituen gauzak harrigarria direla. Eta askotan egiten ditu gauza batzuk, egiten ditu badauzka aplikazio batzuk, diseinatzaileek ez dituztena aurrikusi. Hori ere egia da, Ez dut ere gutxi ez nahi egiten duna, baina emergentziaren esanai pixkat potologo bat landu nahi badugu, hau da, bere kabuz zerbait ikasiko balu bezala, azten dela bere kabuz ikasten, hori ez da bat ere rigurosoa. Oraingoz.
Eskerrik asko eneko hitzaldiagatik. Euskararen testu inguruan daukagun arazoa testu falta esango dugu, edo berak behar dituen beste. Ez dagoela, horri uste dut gehitzen zaiola, euskaraz dauden testuen ezaugarriak esango dugu, ezta? Asko dira itzulpenak, sortzen dira, itzulpen bidetik, horiek ere ezaugarri konkretu batzuk dituzte, ez dakite euskara bezala ze punturaino arte ditzakegun, eta ez bakarrik hori, gero beste tresna batzuk ere sortu dituztenak, itzultzaile neuronanak sortzen dituen testuak ere, ez dakit azkenan hemen bukatuko duten, edo baita berak sortu dituen bestelako testuak. Esan nahi dut hemen, testu faltagatik behar bada sar gaitezke beste erabateko gurpil batean, ez da beste arazo batzuk sor ditzakela behar badazuk, nola ikusten duzu hau? Testu sintetikoen arazoa izan daiteke testua sortuta makinagatik, eta gero jendeak interneten jartzen du, hori ari da pasatzen azken urtean, edo itzulpen automatikoak sortutako testu sintetikoak, hau ez pertsonak egindakoak, arazo badira. Euskerarako izan daiteke arazo larriago bat, baina ingleserako ere arazoa dira, eta horrek kezkatzen ditu. Orain bertan ez dago moduri jakiteko ze testu sortu den modu sintetikoan. Nik uste OpenAI badagola gordetzen, jende guztiak egiten duna, badago gordetzen, zorrela badaki sintetikoa beraienak, baina Googleeko tresnakin edo beste enpresa handi badago Anthropic. Hoien tresnakin sortzen dena bereek ezin dute jakin. Orduan, ez dago testu sintetikoen detektorerik, orduan jun daiteke elikatzen, eta hori bai badakigu esperimentutan, atalase batetik gora testu sintetikoekin berrelikatzen baduzu, gerta daiteke degenerazio bat. Orduan, egin dezaketena da, trukoa da, gordetzea orain arte idatzi den guztia, ez da sintetikoa, eta horrekin jun zaitezke ikustenea degenerazio badagon, baina arazori bai izan daiteke larria. Eta euskara bezalako hizkuntza baten, non testu falta daukagun, pentsatzen dugu azken finean testu sintetiko kopuru izango da inglesekoaren parekoa, orduan dominatu ahal izango dugula, baina bai da arazo bat, bai. Ni galdetu nahi dizun, aipatuzu behinta berriz, bai Silicon Valley, bai Google, bai Anthropic, eta beraien produktuk, eta denak dire Europa kanpokuk, bai Espainia kanpokuk, bai Euskal Herri kanpokuk. Eta nenuke jakin zein den zure ikuspuntutik adimen artifiziala egoera, bai Europa mailan, bai Euskal Herri mailan. Galdera ona. Pixka jartzen hauzu konpromiso baten. Esango izut, benetan pensatzen dudana, eta da, Europak hartu zuen bidea berandu, ze Txina eta Estatu Batua jaba zeuden teknologia hau, adimen artifiziala horrokorrean, baina, hau nik konkretu honi buruz itzengo dut, ikusten zen aurrera gozi joaztela. Eta nik uste bi gobernuek eta Estatu Batutako enpresek, batez ere Googleek bazekin hemen dirua zegola. Txinak badaki hemen dagola beste gauza bat, teknologian beti daude burrukan, agertzen daukan teknologia berena, baina hau ere Txinak erabiltzen du jendea zelatatzeko. Hortako ere erabileike. Orduan, Europak esan zuna da, Estatu Batua kapitalismoa, Txina zelatatzea, Europa izango da, gizakien balioak bultzatuko dituna. Oso ondo iruditzen zait, ez daukate zer horren kontra, baina igual despistatu zen eta ez zuen inbertitu teknologia bera garatzen. Eta orain bertan Europa darama atzerapen bat oso kezkagarria. Eta hori ikusten da superkomputazioan. Hemen GPU gutxiago daude Europan, beste lekutan baino, adituak doaz enpresa handi horietara, eta hori ari saiatzen buelta ematen, herrialde batzuk espabilatu dute, Finlandia da kasu konkretu bat txiki izan da egin duena pauso aurreratu bat, Bretainia handia beti dago, anglosajoia dan beti dago Estatu Batue pare, Frantziak eman ditu pauso oso erabaki horak ere bai, eta beste herrialdeak, eta Europa bera nik ikusten dut oraindik nahiko liatuta beste kontu horiekin. Badirudik eskatuagoa daudela regulazioan, baliabide onak eta plan on bat iten hizkuntza ereduak egon daitezen Europan. Hori Europan. Eta hemen, antzeko. Bai. Euskalkiei buruz, ni adibidez bakarrik
batueraz hitz egiten dut, baina Bizkaiera ala oso ezberdin ez diren euskalkiak gutxi gora bera ulertu ditut, baina makinak hori egin aldu ala behar, matrizaren sarrerari hitz gehiago sartu behar zaiela. Galdera ona, horrek ere kezkatzen gaitu, igual olako hizkuntzaredoengatik baina gehiago ahotsarekin bada kezka bat. Eta kontua da, zerbait ulertzeko elikatu behar zaio, hau da, hizkuntzaredo hauek dakite zer irakurri duten, zertan izan diren entrenatuak. Orduan, euskalkietako testua balin badaude interneten edo batzen diren heinean, ikasiko ditu, modu natural baten. Hori ez eta aipatu, baina gailu hauek ikaste dituzte hizkuntzak modu natural baten, tratatzen dituzte hizkuntza modu natural baten, ez da ezer egin behar. Inglesa bakarrik elikatu ordez, 20 hizkuntza elikatzen baituzu, gailu berak ikastitu 20ak. Eta gaina batetik bestera berrikasketa, badago transferentzia bat hizkuntza batetik bestera. Orduan, euskalkien arazo izango zen, testurik ez badago. Testu asko baleude, arazorik ez. Eta hotxarekin berdina. Grabazio asko badaude hotxekoak, orduan arazorik esan egon beharko. Teknologiak egin dezake. Baina elikatu behar dira eta hor dago problema askotan. Kaixo, oso interesgarri izen da, jarduna. Iruzkin txikitxo bat, komunikazio ikasketetatik eta datorren honen aldetik. Zuk aipatu duzu, apur bat, simplera jota, honek egiten duela, hurrengoko hitza zein izango da asmatu. Baina hurrengoko hitzaren ostian dator beste bat, eta horrekin osatzen da esaldi bat, eta esaldiaren ostian pasarte bat, eta horrekin argumento bat, eta horrekin arrazonamentu bat. Eta nik uste hori oso tresna potentea dela, zuntxiketa igual ez du ekarriko ChatGPTek, baina ekarriko duena da, zuntxiketa eginduko duen, eragingo duten hoien diskursoa. Eta orduan, diskursoa bera eraikitzea, oso gauza potentea dela, eta eukitzea tresnak, eta diskursoa bera, gaur egun diskursoa dauken indarra ikaragarria delako. Hori komentatu nahi nuen. Bai, da aipatu dana kultura badago gatazka bat munduan, gatazka asko daude, eta hau bihurtu daiteke beste bat, zeinik dominatzen du. Adibidez, munduaren inguruan dakiguna Wikipedian dago, bai? Eta, Wikipedian badaude hizkuntza ezberdinak eta kultura ezberdinak, eta balin badozkazu editoreak, zure pentsakera edo kulturakoak, hori ongo da. Honekin ez, honek dago enpresa bat orain bertan, 3, orduan zer egin, badago bizio bat, eta da, Wikipedia bezala erabiltzea munduko elkarlan bat, elikatzeko makina hau, balore, ezke universalik ez dago, baina pixka denetik, bariatu izateko. Eta software irekiaren, mundu irekiaren bidetik egin daiteke zerbait. Ez dago plan konkreturi, baina badago lako imaginarioan badago. Balin badozkagu hizkuntza eredu irekiak eta jendeak alba ditu elikatu, ez bakarri zuntxiketa eragingo dutenen diskursoarekin, baizik beste diskursoekin, horrela gutxinez denetik egongo da. Holako bizio bat badago. Baina arriskua hor dago, bai. Ez da anglozentriko, totala enpresa hauek, eta estatu batutako gobernuak esaten badie enpresa hauei estrategikoa da galdera hauei hau erantzutea, ez gea enteratuko, eta hasiko dira erantzuten gauza horiek, inor enteratu gabe. Eta nik ez ditu probak egin, baina gatazka, Ukrainiako gatazka, Palestinan gertatzen nahi dara, ez dut imaginatu nahi, ze erantzungo, ez dut probatu, baina izan daiteke guztiz lerratuta egotea dozen gauzatan. Eta hori bezala, zera greba feminista torrela, olako gaietan ere, kontrola horien esku dago. Hori bai da kezkagarria. Ez que zuntxitekeetarekin gertatzea pixkat tapatzen dela guzti hori. Eta tapatzen, baina beste hori gelditzen da pixkat. Beste galderaren bat? Nik uste danon buruan dagoen galdera ingo izut. Zer pasa da haiekin justu horrera kutsi duzun pertsona horrekin azkeneko astean? Zer dago atzean? Ez dakit lektura zen irakurri behar dugun, hola edo lako salsarrosa edo lakoren baten, ez dakit. Inok ez daki oso ondo, baina pixkat edatzen nahi dana, ez dut aipatu, baina gure taldean badago jendea egondana multinazional hoietan, ez OpenAI, baina parekoetan, eta gurekin daude, eta konexioa dauzkate, eta badaukate ulermen bat ze dinamika dauden hor. Eta OpenAIan gertatzen dena da gauza oso raro bat, eta sortu zuten fundazio bezala.
gizatediaren hoberako fundazio bezala, hori da estatututan daukate, eta ezin dut egin ezer, arriskuan jartzen duna, gizatediaren ongizatea. Baina gero sortu zuten enpresa pribatu bat. Sartu zen Microsoft, milioiak, eta enpresa pribatua, onditu da, iritsi zen ChatGPT, jarritu da onditzen, eta hemen gertatu dena da olako gatazka bat. For profit deitzen duten, hau da negoziotarako dana, eta non-profit fundazioaren artean. Eta on ja birkolokatu da, eta ja daude fundazio lukro gabekoan, ja daude lukroaren aldekoak, orduan jazta, ja, konpondu da. Eta jarrituko dute dirua egiten bestearekin. Baina hor gatazkatxo hori izan zen, da ja pasa da. Hor sotin txiki bat, eta jazta. Eskerrik asko benetan, eta nik uste bai propaganda txiki bat egin behar dugula, ez? Zendenok entzuten dugu, zure galderare segitxuz, irratien entzuten ari gara denbora guztian gaitu.eus, hori igual komentatu behar duzu, zen hori importantea guztiok hemen gaudena parte hartzea horretan, ez? Hori izan da ataskoaren, istripuaren beste zera bat zen. Euskan buruan pare bagoza sartu behar ditut, eta batzan gaitu gorriz eta hundi. Da oso importantea da hizkuntzaren teknologiarako euskeraz, gaitun parte hartzea. Zera modu bakarra daukaguna, ahots asko eukitzea. Esan zazu zer da. Igual errezena da erakustea. Ez dezu ezagutzen gaitu? Ze irratian eta... Berez, gaituren atzean dagona, da Common Voice, da Mozillaren proiektu bat, eta da Sobari Libreti datorren idea bat, eta da enpresen esku daude grabazio asko eta beraien transkripzioa, eta horregatik Sirik, Applek, Googleek, guzti hauek, Amazonek hitz egiten dute hizkuntzetan. Osea, ulertzen dute ahotsez aritzen gaenean, bai? Beste hizkuntzetarako eta interes komertziala ez daukaten hizkuntzetarako ez zeuden, eta libreak ere ez zeuden. Orduan abiatu zuten proiektu bat, non ahotsak eta berein transkripzioa, lizentzia irekiekin, igo zitzazken edozein bolondrezek. Horrek trazio minimo badauka, ze jendeak ez du ezagutzen, eta orduan eginduna Jaurlaritzak da babestu du proiektu bat, ez da proiektu bat, da marko horren barruan euskerarako datuak biltzea. Azken finean hori da, markoa da guztiz irekia, eta grabatzen diren ahots guztiak eta beraien transkripzioak, eta oso importantea zuzenketak, zekaro jendeak ibal gaizki grabatzen du, norbait etorri behar da atzetik, esaten ondo dago gaizki, dena bolondrezak, eta kanpaina da gaitu.eus, eta ari da igotzen asko, eta animatzen zaituztet parte hartzera. Minutu gutxitan, daiteke grabatu edo zuzendu, eta pixkat engantzatzen du, Denok parte hartzera, Mila esker.